Inok ez dakiz gertatuko den, baina ni konbentzituta nago beste honelako uholde bi badatoz, euskararenak egin duela. Oso, nire ustez oso latza izan da. Ez dakit beste olatu bi aguantatuko lituzken, virus berakin edo beste batekin, berdin dit. Orduan nik urgentekin egingo nuke lehenengo gauza da, ebaluazio bat, ze gertatu den arlo guztietan. Nolabait, zaurgarrienak nolabait gehien eraitsi diren neurrian, ba, ikusi dugu, ez? Euskararena zer den, zer izan den, bai? Ba, jendaurreko, esan nahi dute, agintari eragileen, jendaurreko erabileran, nolabait parekotasuna eskuratua daukan administrazio eremuetan ere, ba, krisitxo hau, nolabait, nahikoa izan da, ikusteko ze arintasun, ez, daukan parekotasun horrek. Erakutsi diguna honi guztiak besteak beste da, euskara ez dagoela oinarrizkoetan, ez, hainbeste zerbitzu esentzial eta premiazko eta ezinbesteko aipatu dugun honetan, ba, zerbait erakutsi badigun guztia da, hortik kanpo dagoela, ez. Orduan, oinarrizko hitzarmen bat uste dut behar dela, hain zuzen ere, oinarrizkotasun hori, benetan, benetako zoru bat emateko horri. Arlo honetan, euskara ere sufritzen ari da, eta, bueno, ba, egoera honek zailduko luke normalizatze prozesu hori, ez da. Nik uste dut ikusten ari garela, ba, euskara dentsitatea galtzen ari dela, igual gero izango dugu aukera hezkuntzaz hitz egiteko, eta hor nabarmena da, eta beste arlo batzuetan ere bai. Orduan, ba, nostalgia puntu hori gerta daiteke, ai, itzuliko bagina lehengo egoerara ez zen oso ona, baina orain okerrago gaude, ezta. Hizkuntzen egoera ez da estatikoa, dinamikoa da, eta bila betetarri hauetan aldaketa gertatu dira. Eta aldaketa horietako batzuetan euskarak asko galdu du. Eta euskarak asko galdu duen neurrian erdarak asko irabazi du. Eta hemen galera, nire ustez, handi samarra gertatu da. Hitzarmena gure jendarte antolaketan eragile importanteenak direnen aldetik eskertuko nuke, eta hor eragile politikoak eta nola ez alderdi politikoek egiten dutena, baino zerbait gehiago egin beharko lukete. Euskara kengarria da. Honelako uholde badator, honelako tsunami badator etorri da moduan, eta euskararik gabe egiten diogu aurre. Euskara desagertu eginda, praktikoki espazio publikotik, desagertu eginda, agindu, aholku, informazio askotatik. Ez dakigu ondo gertatzen ari zaiguna den parentesi bat edo prozesu baten hasiera. Eta sentitu gara, aktivismoa ere aprobaldo zorroan egon da, ez dana ez momentu oro, baina hor, ba, nik uste dut hor egon gara ere, ba, parentesian apur bat, eta orain, pentsatugu horrek, gertatzen ari zaiguna, ez dakigu hori bukatuko den, ez, COVID-arekin batera, edo horrek aztarnak utziko dituen eta zeintzuk izango diren, ez da? Eta horrek kezka sortzen digu noski, ez? Orduan, nik nahi dudana da arlo bat identifikatu non euskara ezinbesteko izango da, baina populazio guztia pasatu beharko dan, bere bizitzan, hortik. Horrela lortuko duzu jende guztiak euskararen gutxieneko ezagutza bat izatea. Intuizio hori daukagu, gorputza desagertzen bada, emozio hori ez, desagertzen bada, ba, euskararen kalterako izango dela, ez da? Euskararen zera biziraupena ez dala, edo ez da batez ere pantailekin lotuta egongo den zerbait. Gure jendartean bere burua euskaltzale duten eragile politiko eta sozialek erantzun dezatela batetik, beren burua euskaraz ardazten duten herritarrek besten adinako herritartasuna merezi duten edo ez, euskarak irautea nahi badu, da, etorkizuna izan dezala, zer egin beharko genuke, ez? Orduan, bi galdera hoietan kokatuta erantzunak ematen hasi. Estatu politikarik egite ez badugu horretan, naiz eta eragile sozialen reibindikazio asmo eta borondatetan egon, benetako emaitzik eta zerarik nekez gertatuko da.